Bueno, egunon, azalduko ditu alde batetik nola egin dugun edo estrategiak erabili ditugun ikastetxea digitalizatzeko eta beste alde batetik orain nola daukagun eta etorkizunerako ze erronka planteatzen ditugu, ertainerarentzat. Bueno, naiz hasiko gure ikastetxearen inguruan ezer esaten, ze denbora aurrera joaten. Bueno, printzipioz, guk 1998tik gure hezkuntz proiektuan gauza bat argi zegoen. IKTak txertatu behar genituela gure jardueran. Orduan, gure hezkuntz proiektu horretatik abiatuta, proiektua sortu genuen. Gero, ikusiko ditugun bezala, beste hainbat proiektu egon dira, baina IKTak nola txertatu gure jardueran, gure ikastetxean. Eta gero, IKT proiektu horrek nola baitera ematen gaitu, urtero, ikasturteko planean, helburu batzuk zehazten joatea. Ikusiko dugu, hemen, 1998an, gure ikastetxea komunikabideen teknologia berriak erabilera trebatzen ahalegitu. Eta hori finkatuta, hezkuntz proiektua daukaguna joan behar dugu lortzen. Eta hortarako, esan dizudan bezala, oso importantea iruditzen zaigu proiektu batean zehaztuta egotea zer, nor, noiz proiektuan zehaztuta egotea, ezta? Eta gu, hasi ginen, 1999an egin denuen lehenengo proiektua, premia sortu aurretik, hezkuntza departamentua ezer, oraindik ez zeukala ezer, eta gero ja bai, hasi zenean hezkuntza departamentua IKT ikastetxe ereduan sartu ginen, eta orain sare hezkuntzan sartuta dago. Guretzako hezkuntz proiektutik datorren bezala, gure helburua da gure hezkuntz proiektuan dauden beste helburu horiek lortzeko IKTak lagungarri izatea. Ikastetxearen antolamentuan, prozesuetan eta abar. Ez hori bakarrik, gure ikasleak nolabaite prestatu behar ditugu gaur egungo gizartera. Eta hortik, ikasle eta irakasleen gaitasunak definituta dauzkagu, ez beste hauek bezala, hain zehatz, baino definituta dauzkagu. Eta hori joan beharko ditugu urtero rebisatzen gaur ikusi dugun bezala. Irakasleen gaitasunak lortzearren, egia da, egon garela agian 15 urte, ia urtero IKT inguruko formazioa ematen irakasleen. Ia urtero eman dugu zerbait. Ikusten duzuen bezala, Windows, Word, PowerPoint, hasi ginen gauza guztiekin. Eta urteetan zehar joan gara formazio hori ematen. Baina, hemen 2012an nolabaite aldaketa bat dago. Erabaki genuen IKTak elkartzea berrikuntza pedagogikoek. Eta hor hasi ginen gure metodologia aldatzeko asmoekin IKTekin lotzen. Eta taldeetan lan egite eta gero ikusi dugun bezala unitate interdiziplinarrak lortzen. Azkenean, aurten hasi gara beste modu batera ere. Formazioa a la carta esaten dira. Zer esan edut honek. Konturatu gara, beste urteetan formazioa ematen egon da, makroformazioak ez digutela balio. Orduan, helburu batzuk, mintegi bakoitzak helburu batzuk zehaztuta dauzka, eta hortarako mintegi horrek zer eskatzen du. Bi dinamizatzen gaude, eta begira, gu nahi dugu saitak ikastea, edo gu nahi dugu Classroomeko, ez dakiz zer, gu nahi dugu beste zerbait, edo beste aplikazioaren bat. Orduan, gelditzen gara mintegi horrekin, eta 3-4 lagunekin, beharraren arabera, beraiek eskatutako gauza bat eta aurrera eman behar duten gauza bat eskaintzen dugu. Eta oso gustora gaude, ze benetan ematen diozun laguntza gero erabiltzen ari dira. Bueno,
Bueno, gero, formazioan badago, bueno, gero, aurrera. Vale. Bueno, ze estrategia erabili dugu, ez? Nola baite, abiatzen gara hezkuntza proiektu hortatik, helburuak zehaztuta edukitzea oso importantea da, eta IKT-en munduan epe ertainera, nik gehiago ez nuke jarriko, 3-4 urteko helburu orokorra jarri, eta gero ikasturtero zehazten joan. Eta gu egin duguna da, urtero zerbait berria sartu. Hauek esaten zuten bezala, oso konstantziarekin eta aurrera. Eta pixkanan sartzen joan irakaslei eta ikastetxean. Karmenek esaten zuen bezala, ikastetxeko proiektua izan behar du derrigorrez. Proiektu horiek ikastetxean konsensuatuta eta hau aurrera eman behar du. Planifikazio batekin. Hortarako, zuzendaritza egon behar du oso implikatuta. Eta gure kasuan horrela izan da. Eta irakasleen implikazioa, berai iritsi eskatu denean erabakitzen baduzu, nola baite, bai irakaslegoa eta pixkanan junezkero joaten dela dinamikan sartzen. Gero IKT batzorde bat oso importantea da. Eta eragileen jarraipena. IKT dinamizatzailearena gu suerte auki dugu, daramat lehenengo proiektu hori egin zenetik, 18 urte daramat IKT proiektu batzorde hortan. Orduan, jarraipen bat oso importantea da. Esan behar dut, gure ikastetxean definitiboak 40% direla. Batzuk etortzen dira oso uria urtero, baina izugarria da. Hortarako zer egin behar da? Helburuak oso definituta eduki urtero zer aurrera pauso eman behar dituzun, idatzita ondo, eta plan de zentrozen sartuta, eta gero baliabidea jarri etortzen den jende berriari formazio emateko eta horrela ez. Tematia. Bai, oso konstanteak izan da eragileen jarraipena. Eta gero jarri dut ausardia. Lehen esan dizuet, lehenengo proiektu egin genuela 89an, premia etzegoen. Jarri genuen, sare individual bat, kriston dirutza gastatu genituen, eta handik 3 urteta etortzen dira, eta han erosi genituen switchak eta kableatuak eta danak alperritako. Egia da hori. Webgunea oraindik plataforma liberai jarri gabe zeukanean, guk sortu genuen frontpage-ekin. Batzuk gogoratuko zeate. Gero, etziguten ematen gune genuen kudeaketa akademikorako programari. Haudan dirua gastatu eta inika hartu genuen. Nolabait esan nahi dut, joan garela zai egon gabe. Aurrera pausoak ematen, zai egon gabe. Eta batzutan arriskatu egiten duzu. Gaur egun ere hartu dugu erabakia, ikasleak edukitzeko Chromebooka paperezko liburuen ordez. Hori ere, erabaki oso importantea izan den. Ausardia eduki behar da, eta gauza perfektu ez dira ateratzen, eta akatsak egiten dira. Hori argi dago. Akatsak egiten duzu eta asko ikasten duzu. Eta ja, pausoa eta aurrera pausoaz. Eta guri behintzat, nik uste dut nahiko ondo funtzionatu digula sistema honek. Gaur egun, IKT ikastetxearen proiektuan gaude eta sare hezkuntza. Maila ertainean gaude, maila ertainean gaude hemen, IKT ikastetxe ereduan aurten aberrateratzen dugun maila gorena edo. Hau ere gertatu da, ez dira tematu titulo hortan. Etorri zaigu berez, ez? Joan gara gu gure pausoak emate pixkanan, eta konturatzen gara orain ia lortzen ari garela goi maila hau, ez? Eta sare hezkuntza esan dizudan bezala nahiko garrantzitsua izan da. Ze uztartu dituelako gu IKT-etan egiten ari ginen lana, eta baita ere berrikuntza pedagogikoaren inguruan egiten ari ginen lana. Eta sare hezkuntzaren helburua azken batean hori da.
Eta, lehen esan dizu da bezala, hartu genuen erabakia, ez hezkuntzak eskatzen ziguna unitate didaktiko bat sortzea digitalean maila bakoitzean. Baizik eta erabaki dugu, guztiok, ikasleak ordenadoreak eduki, eta ja, gai guztietan, eta orain gaude DBH-ko laugarren mailan eta batxilergoko lehenengo mailan, baina 2 urte buruan, aurkiko dugu digitalizatuta guztiak. Horren nolabait saiatu gara, eskatutakoa baino gehiago egiten. Azpiegiturak, zer dauka? Azpiegitura, Premia eta Eskola 2.0 dauzkagu, Premia Sarea eta Eskola 2.0ko ordenagailu txikiak zeak, lehenengo maila eta bigarren maila DBH-en. Egin duguna da internet linea gurea jarri eta wifi sarea gurea jarri. Claro, sare hezkuntzan, joango ziren hemen departamentukoa, sare hezkuntzan sartu ginean esan ziguten. Zuek izango duzu lehentasuna banda zabalerako eta wifia izateko eta bat. Etorri zen lehenko gunean, lehenko astean, tekniko bat jartzea, banda zabaltzea gure ikastetxean da. Sí, pues sois los últimos, esan zigun. Hostia, prioridad. Orduan, azkenean zer dutzatzen zaitu, buscarte la vida esaten da bezala. Eta egin duguna da, guk gurea egin. Wifi-arena ere jarri dugu, Chromebookekin lan egitean, derrigorrez ikastetxe osoa jarri behar izan dugu Wi-Fi-a. Eta gurea hobeto doa. Premiakoak etenak eukitzen ditugun batzutan, eta besteak ez. Orduan, irakasleentzat Chromebookak erosten ari gara ere. Pentsatu orain balin bagara, 90 irakasle, dauzkagu 40 bat Chromebook irakasleak erabiltzeko, etxerako, baterako eta besteak. Horrek egiten duena da, izugarri trebatzen dira irakasleak eta horrek esan nahi du gero gelan erabilko dut. Kudeak eta prozesuetan ere gauza gehienak digitalean egiten ditugu, webgune publikoa daukagu, irakasle gunea, hor daukagu, dokumentazio orokor guztia daukagu Drivean, irakasleentzat, ikasleentzat ere daukagu beste webgune bat, eta gurasoentzat ere bai, beharrezko materialekin. Orduan daukagu dana odeian, Drivean. Komunikaziorako Google Suite eta Inik erabiltzen dugu, Google Suite Gmail, Calendar, Drive, gauza horietarako. Irakasleen artean hau ja nahiko orokortua dago, eta Inika batez ere erabiltzen dugu, kudeak, notak eta faltak eta bidana jartzeko, baina baita ere tutore eta irakasleen harremanetarako asko erabiltzen dugu Inika. Kudeak eta akademikoa, nota jarreta hori, izan dudan bezala Inika. Eta gero, beste prozesu batzuk, zaintzak, matxuran partea, baliabide erreserbak, zaintzena ere, gaur goizean egon naiz zaintza jartzen, klasean euskara. Eta gozada bada, etxetik jarri alizatea, eta joango da goizean zaintu behar duena, eta berak handauka zaintzena. Hori prozesu aldetik, eta irakaskuntza prozesuetan ere, ari gara saiatzen digitalizatzen. Classroom aurten izugarria da zenbat zabaldu den. Lehen Moodle egiten genuen, eta gero Edmodore egon ziren garai batzuk, baina orain ja baztertuta dauzkagu Classroom irakasleentzat eta ikasleentzat oso erraza da, eta berez sartzen ari da pila. Esaten ari nintzen bezala, jaztak egin dago, ikasleetako webgunea. Alde batetik, eguneroko kudeaketarako Classroom erabiltzen dugu, digitala lan egiteko, eta gero, orain egiten ari garen lana da mintegi bakoitzak bere webgune pribatua dauka, eta hemen uzten ari da material guztia. Hau, izugarrizko lana izaten ari da. Alde batetik, material eukitzeko eta proiektuetan behar diren gauzak eta horrela, ikasleak hemen daukate, hona sartu daitezke gurasoak ikasleak eta irakasleak, eta guztien hemen daukate beharrezko guztia. Egia da, beste ikasgai batzutan egiteko dago, eta hori daukagu aurreratzen erronka da. Baina,
hau egiten jaten bagara, nola baite, bi egunerako hori eta biltegiarena daukagu neko betetu. Bale, hemen ikusten baduzu metodologia berrikuntzak IKT-ak. Lehen esan izudan bezala, hau biak berez elkartzen joan dira. Orain dela 5 urte, hasi ginen arlo arteko proiektuekin. Hau da, lehenengo mailan, 3. mailan eta 4. mailan hasi egin genuen gai interdisziplinarak sortzen. Sortu genuen maila bakoitzerako irakaslearen materiala, ikaslearen materiala, dana landua zegoen. Baina zer gertatzen zen? Konturatu ginen gauza bat. Gure programa guztia ezin genuela horrela bete. Ikasgai batzuk forzatuki sartzen zituela eduki batzutan gai konkretu horretan, ez? Lehenengo mailan, bigai bat ez dakit nora. 4. mailan, energiaren ez dakit nola zen. Bueno, orduan, pentsatu duguna da orain egitea. Naiz da, horiek mantendu, ikasgai bakoitzean proiektu txikiak egin. Eta gero berez, eskatuko digu, ikasgai honetan egin dudan proiektu txiki honek eskatzen dit beste jakintzagai baten, beharra, orduan elkartzen joango gara. Alderantzizko bidea. Formazio bat egin dugu, eta, lehen esan behar nizuena, berritzeguneko gazarretuko zaizkit, baina kurtsoaren bukaeran egin genuen eta oso ideia polita izan zen, ikasgai bakoitzean egin ziren proiektu bereziak, jardunaldi bat egin genuen, han bertan, grabatu genuen, eta fitxa bat bete, eta bakoitzak, esplikatzen zuen zer gauza berezi egin zuen. Jendea atera zen oso gustora. Esaten zuten, berritzegunean baino, ikastaro askotan baino gehiago ikasi. Hau esabatzen dut. Eta amaitzeko, etorkizunean zer daukagu, material digitala sortzeaz, egunetan jartzeko, berrikuntza metodologikoa gorokortzea, eta azpiegituren funtzionamendu egokia, eta gero kompetentziena zehaztea gehiago eta mailakatzea gehiago. Eta hausi izan da guztiak.